Kaixo egunon, ongi etorri beste bideo batera. Beste plato fanaien amaiera artistiko batera. Hau gustatu zait, ez oso ikusgarria delako, bada, baizik eta oso ondo islatzen du ze garrantzitsuak diren peoi pasatuak amaiera batean, edozein amaiera batean. Hemen, zuriak irabazi behar du. Eta ez du oso horreza ematen, ze bere erregea oso gaxik kokatu dago. Errege zuriak ez du zer egiten. Eta beltzaren erregea oso ondo dago, peoi zuri guztiak janditzake. Beraz oso azkar jolastu egin behar du, zer egin behar du zuria, hau irabazteko. Eta hori da, ahalik eta lehen peoi pasatua lortzea. Nola? Lehenengo mugimendua H5. Noski, peoi pasatua eskuratu egin nahi du. Ikusiko dugu gero zegatatzen den peoi hori jaten denean, orain beste aldaerak ikusiko ditugu. Adibidez, errege D3, urreko mugimenduan E5ko peoia jateko eta H8 laukia edo G7 laukia abesteko, zaldia C5 jake. Aukera asko ditu beretzak noski, baina ez du aldatzen plan nagusia da, adibidez errege C4, HG6, noski, jaten badien bada peoi hori S6 irabaziko, ezin da babestu, F6 lokia babestuta dago, beraz, ezin da hori jan, zuzenean egin behar dugu alfila E5, G7, alfila D6 peoi hori babesteko, baina G6. Ikusi, bi peoi pasatuak, elkar barbesten dira, eta berdin, alfila F8 ez du ezer egingo, adibidez, zaldia E6, eta pikeinen bat, dama bihurtuko da. Beraz, H5 eta gero, ez dute balio. Ez errege D3, ez da errege D4. Zergatik, orain, bi era daudelako irabazteko eta biek antzekoa dira peoi pasatua lortu egin behar dugu. Adibidez, HG6, FG6, E6. Lehen bezala, baina orain, alfila A3 eta gero, zaldia B8. Urrengo mugimenduan zaldia C6ra joango da, E7 babestuz eta peoi hori alfilarekin aldatuko da eta hori irabazta dago. Beste era bat irabazteko, errege D4 eta gero E6 da, zuzenean peoia emeatzatuz, F6, HG6, RD3, G7 laukia babestuz, baina orain, zaldia D4 jake, errege C4, zaldia E6, G7 laukia babesten da, eta hau irabazta da. Beraz, guazen aldaera nagusira, H5 eta gero, zegertatzen den GH5 eta gero ikustea. G6, peoi pasatua. Eta kasunetan G6 izan behar du E6 ez du funtzionatzen. Vale? Ze alfila G7 laukia babestun du oso eraz. Beraz, G6, FG6 eta orain dakago gure eguneko eroia. E6 peoia. Ez E5 peoia. E6 mugitzen dena. Noski, E7 bastu egin behar da, F6tik ezin da egin orain erregia bidean dagoelako, beraz alfila A3 eta orain amaiera artistiko honen arrazoia. Zaldia A4, alfila B4, A4. Eta errege beltza peoi zurien atzetik dagoenez, ezin ditu harrapatu, eta alfilak ezin du bien aurrerapena babestu. Hemen bi aldaera nagusi daude, baina diegatik hau amaituta dago. Ja, bueno, errege dela ojo, babestu daiteke A5, errege C5, erregeak nahi du A peoia harrapatu, baina alfilaren bidean jarri da, E7 eta hau irabazta dago noski.
Beraz, ze egin dezake hemen betzak, bere peoiren bat koroatu. Errege de hiru. A5, alfilak ezin ditu bi harrapatu, alfila A5 ezazpi. Beraz, hemen bi aldaera nagusi daude, errege C2, A6, D4, A7, D3, A8 dama. D2, dama C6 jake, hau. Zaila erabaztia, baina erabaztea dago. Moduluek esaten diguten bezala. Divertigarriagoa den aldaera, A5 eta gero, errege E2, A6, D4, A7, D3, A8, dama, D2, orain ez dago jakerik, baina pioia. Hiltzatzen dugu, dama A2, errege E1, orain. Hemen amaieretan ikusiko dugun bezala, Leicester, errege G2, D1, dama, dama F2, mate. Espero gozatu izana eta hurrengo bideo batera.